Ikusmiran, han eta hemen. Napolin lurreratzen bazara, Sorrentora iritz zaitezke Napoliko geltoki zentraletik, Piazza Garibaldi. Zirkunbezubiana trena hartuta, ordubete inguru behar izaten da bidaiatzeko. Sorrento Napoliko golko ospetsuan dago, Campania eskualdean. Sorrento hiria kirol portu okupatuetatik banatzen duten itsaslabarren gainean dago, eta itsasoaren ikuspegi panoramikoengatik da ezaguna. Vesubio sumendiaren ikuspegi zoragarriak ditu. Bere portuak, italiar sukaldaritza gozoa eta eraikin historikoak dira Sorrenton beste ezaugarri erakargarriak. Bere erdigune historikoak denboran atzera eramango zaitu. Corso Italia kalean, katedraleko kanpandorrea aurkituko duzu. 18. mendeko zeramikazko erloju bereziarekin. Erdigune historikoan, Felipe eta Santiago santuen katedralak 1000 urte baino gehiago daramatza Sorrentoko paisaia markatzen. Bere jatorrizko eraikuntzatik asko aldatu bada ere, 18. mendeko barnealde barrokoa ikusgarria da. Bere fatxada neogotikoa joan den mendeko 20. hamarkadan amaitu zen, eta bere historia aberatsaren lekukoa da. Asizko San Frantziskori eskainitako 8. mendeko monasterio batek eta 14. mendeko eliza batek klaustro hau eskaintzen dute. Bertan estilo barrokoa eta morizkoa bereiz daitezke.
Sorrentoko limoia Sorrentoko penintsulan eta Capri uhartean landatzen den Italiako barietatea da. Bere forma eliptikoagatik eta mami oso mamitsuagatik famatua, azidotasunaren eta gozotasunaren arteko oreka perfektuagatik nabarmentzen da. Limoncello industriaren oinarria da, Campania eskualdeko digestio likore tradizionala. Amalfi kostaldeko atea bezala ere ezaguna da, eta Napolitik eta bere aireportutik autoz, trenez edo ferriz datozen turistaz eta bertakoez betetzen da. Oporraz gozatzeko Italiako eremu esklusiboenetako bat bihurtu da.